Video honen bideziot eta blockchain bidezko sarbide kontrola proiektuaren e, prototipo funtzionala aurkeztuko dugu. Bueno, lehengoetan e, proiektuaren gako nagusiak e, azalduko dugu. Lehenik zer da egin duguna, hartu dugu eh zentruko zonalde bat aukeratu dugu, zonalde horretan. E, ba, kasunetan ba e, biltegi batzuk dauz eta egin duguna da biltegi horretako sarraiak bat digitalizatu egin dugu. Zelan digitalizatu duguz? Bueno, nukiren smart lock e, dispositiboa erabilita. Dispositibo honek egiten dagoena da, ba, e, gilt sistemaren gainean, ezer gehiago ikutu barik, ba, albideratzen da hori, zarraia e, elektronikoa e, jartzea. Orduan, momentu honetan zer daukagu? Ba, bueno, zonalde horretako biltegietan, ba, daukagu giltz fizikoa, badaukagu fabrikantaren sistema komertziala, nukiren aplikazioa, bere zerbitzariekin eta bere sistemarekin funtzionatzen duena, eta badaukagu blockchain bidezko sarrera dezentralizatua, hau da, gure proiektuan garatu duguna. Proiektuaren beste gakoetako bat, da kontrol sistema erabiltzeko e, identitate digital baten, e, e, identitate digitalaren garapena. Zer egin dugu, ba, blockchain bidez, e, biltegi hauetara sartzeko, ba, baimenak, erabiltzaile motak, kudeatzeko sistema bat e, sortu dugu. Honez gain, e, bagabiltzebe bagabiltz bebai aztertzen, salbon tokenen e, erabilpenak eta zelan integratu dezakegun, e, zelan integratu ditzakegun e, proiektuan. Eta azkenik egin duguna da, ba, produktu e, funtzional baten garapena. Bai, e, zerraia fizikoetatik azita, zerraia horren digitalizazioa, zerraia horrek konektatu ditugu zerbitzari e, batera eta zerbitzari hori konektatu dugu e, ba, blockchainera egin dugu erabiltzailentzako e, interfase bat eta orduan ba, bueno, ba, guzti horrek sortzen dau ba, produktu minimo biable bat. Urrengo eskeman ikusiko ditugu e, ba, gure proiektuaren e, atal ezberdinak eta pasatuko gara ba, atal ezatal erabili dugu zen soluzioak e, azaltzen ba, diagrama honetan ba, badaukagu proiektuaren eskema orokorra. Ba, ikusten danez, ba, baditu e, konektatuta dauden e, ezberdinak, alde batetik badaukagu frontend edo interfasea, ba, hau da erabiltzaileak, erabiltzaileak e, erabiltzailearen e, elkarrekintzetarako erabiliko dagoen satia, gero hori badago konektatuta e, ornitzaile batekin, ornitzaileak egingo dagoena da, ba bueno, e, dozko aukera blockchain-esarekin konektatzeko, kasuetan erabili dugu ze edo bai MetaMask eta bai edo bai Alchemy edo Infura eta, bueno, gero badago Ethereum sarea, kasuetan sepolia erabili dugu, Sepolia testneta, horre ukiko dugu gure smart contracta eta gero badaukagu zerbitzari bat, backend, eta zerbitzari horren funtzioa bada eh, blockchainen monitorizazioa egiteko bale kasunetan erabili dugu node, node .js, eta e, frontendean erabili dugu librerea berdina, vale? web biru e, javascript. Eta gero, ba, gure dispositibuekin konektatzeko MQTT e, zifratua erabili dugu. Vale? orduan, e, da zeda eskema orokorra eta salduko doguna da, E, atales azalduko dugu zeintzut direne zaugarri nagusiak, eta gero bideoa bukatzean e, egingo duguna da, ba, bueno, ba, froga baten ikusteko zelan funtzionatzen dagoen honek, e, benetan zelan, zelan funtzionatzen dagoen e, atal guzti honek. Bueno, orduan, e, interfasearen inguruan. Lehenengo tamen esan behar, ba, alik eta interfase simplena egiten zeiatu garala, Bueno, interfase honen erabiltzaile posiblea ba, nortzu dira, ba, bueno, ba, irakasleak edo zentruko beste langile batzuk, eta ono, bueno, ez dauki ezertan e, blockchain buruzko ba, informazioan dirik euki. Orduan, zaiatu gara aliketana simplena egiten, eta orduan ikusiko dugu, ba, kasunetan, haber ikusiko dugu, ba, bueno, izango zan, izango sortu dugun interfasea, zer daukagu hemen, ba, daukagu, e, gela do biltegi bakoitzaren ireki eta izteko botoiak, kasunetan, lau, eta hemen bean ba, badaukagu ba, formulario bat, da formulario honen bidez egiten duguna da ba, ba imenen Bale, hemen ze sartuko genuke, ezereum elbidean sartuko genuke ze ezereum kontu eh, ze zereun konturi geitu edo kendu edo operazioaren bat ze zereun konturen gainean egingo dugun, ze operazio egingo dugun, ba, dibes, baimena eman, baimena kendu, administradore bihurtu, baimena berritu, hau da baimen temporal bate edukiba dau baimena berritu edo hau izango izan gozan, e, e aplikazioa pausatzeko, segurtasuneko pausa emateko, hemen e, jarriko genuke ze espazioren gainean egin nahi dugun operazio hori eta ze baimen mota. Ba baimen permanentea e, e, bada edo edo e, temporala bada edo e, aksesua edo edo sarbidea kentzeko baimena da, vale? Eta bueno, hemen bean bajarriko genuke baimen egunak, ba, baimen temporalen kasuan. Eta bueno, ikuiko genuke bo, e, botoi bat e, operazioa burutzeko. Orduan, hau e, bada mai gainekoa, baina bueno, nek funtzionatzen daube bai e, e, aplikazio, oza, Android e, aplikaziorako edo frogatu dugu. Orduan, gako hemen zer da, e, ba, egin dugunez, e, WordPress eta, eta JavaScript gainean, bueno, integrazioa nahi korreza da WordPressen egiteko, eta akako asin da, ba bueno, ba maiganean erabiltzen badugu, ba MetaMask bezalako em wallet bat erabili beharko dugula eta Mugikorran erabiltzen badugu, ba Mugikorreko navegadoreak eduki dau, kasu erresena da eduki beharko dauela em wallet bat integratuta. Kasu honetan ikusi dugu, badidez Brave, Brave aplikazioak badaukala wallet bat integratuta eta oso erraza da e, ba, blockchain e, interfase hau erabiltzea. Bale, orduan, e, pasatuko gara lengua aurkezpenera eta bueno, orduan, zer egin dugu, bueno, erabiltzaile mota ezberdinak sortu dira, administradorea erabiltzaileak eta behin behineko erabiltzaileak, e, ikusi dugun, ikusi dugun formulario horren bidez kudeatu daiteke, bueno, ikusi dugu hau WordPress plataformaren e, platformaren integratu dugu e, departamentuko atxuriko de, elektronika departamentuko webgunean integratu dugu o, no, HTML, CSS eta JavaScript erabili da horretarako eta Ethereum sarearekin komunikatzeko ba web biru JS liburte erabili dugu Bueno, azaldu dugu ateak irekitzeko eta izeko botoiak daude, eta formulario bat, eta esan dugu moduan, maiganean, eta e, Androiden nabigatzaileatan ere funtzionatzen dau. Eta boriz ez azaldu edo moduan, eh? maigainean Metamask erabili da, eta, eta bueno, Firefox, Firefox edo Chrome eta Metamask, eta mugikorrean Brave horregaz frogatu dugu. Egero urrengo atala, ba, izango zan, e, bagoaz berriro eskemara, urrengo atala, izango zan, ba, ornitzailearen, e, ornitzailearen atala, eta Ethereum sarearen e, atala. Bueno, hemen ikusten da zelan erabili dugun Sepolia testnet e, publikoa eta Sepolia horretara konektatzeko ba erabili duguz e, ornitzaileak, vale? Sarrera puntu moduan erabili duguz ornitzaile horrek. Orduan aurkezpenean aurrera egingo dugu eta bueno, hori e, baino horretik e, komentatu solbon tokenena. E, <coughs> solbon tokenena, bueno, momentu zer, zer eslan e, identifikatzen dugu ze erabiltzaile ezberdinak. Bueno, momentu doguz, e, zer erabiltzaile ezberdinak identifikatzen dugu ze zer eumeko elbidearekin. Bale, orduan, elbideak, bueno, elbide batzuk, elbideek izango dute, ba, ba, ba izango dituzte, baimenak. imenak. Bale, bon zer, e, bon zer, zer, zer eskaintzen dago ba, bueno, ba, e, baimen horrek elbide horren ganen egin beharrean, ba, baimena kudeatzeko tokenak izango genituzkela. Bale, eta orduan, da solbon tokenen e, bueno, ba, ez augarria dozin da, ba, token horrek ezin dirala trans transferitu. NFTN e, kontrara ba, ezin dirala transferitu. Orduan, bagabiz aztertzen zelan integratu e, aplikazio honetan nola em, solbon tokenak banatuta, ba, token horrek aztertuta, horren token horren araberako baimenak izatea erabiltzaileak. Bueno, bari gara o, azter, em, azterketa hori egiten eta ikusten baselan e, zelan aldogun aplikatu proiektuan. Bueno, eta orduan, lehen esan duten moduan, ba, ezerun sepolia e, tesnateran ezaugarriak, bueno, amere ginduguna da smart contract bat e, E, ba, jarri dugu e, zer egun ze polian, ze, ze ditu esmar kontraktorrek, ba, bueno, prinsipioz oinarritu gara, bai, e, eventoetan, edo gerta eretan, events, eta e, bai, e, funtzio pribatuen e, erabilpenean. E, ze ezberdintasun dago bien artean, ba, bueno, eventuetan e, oinarritzen garanean, ba, bueno, eventuak direla publikoak, horrek, ba, eventuak, esmar batek evento bat sortzen duenean, ba, evento horren jarraipena edo informazio horren jarraipena egitea nahiko horreza da, edo, ba, bueno, ba, bestela, e, aukera pribatuago bat edo, ba, izango zan, e, funtzio pribatuak erabiltzea informazio ateratzeko smart kontraktetatik. Bueno, hori zeda horretan bi, bi erraminta horrek erabili ditugu e, smart kontrakta garatzeko. Eta bueno, gero hori erabiltugu infura eta alkemi bezalako hornitzaileak, ba sepolia blockchain horregaz e, e, ba, informazioa irakurtzeko, hortik irakurtzeko. Bueno, hemen zer, zer, ikusi dugu, ba, bueno, ba, aplikazio honek bai eskatzen dago apur bat, e, klau, zuk ate bat ireki, ire, irekitzeko eagindua moten dozunetik, ate hori irekitzen den arte, ba, erlatiboki denbora gitxi pasatu behar da. Vale? Ba, e, Ze, gauza sentzuzko gauza bat, izango zan, segunduetako kontua. Batzuetan, klaro, erabiltzen dugun eskasunetan, zare em, publiko bat eta gainera, zare testnet publiko bat denez, Ba, bueno, ikusi dugu zelan ba, batzutan ondo funtzionatzen duen, da, baina batzutan ba, badagoen e, kongestioa em, zare publikoan, eta ba, horrek atzeratzen dugu, e, atzeratzen dugu blockchain zarearen erantzuna. Bale? Orduan, ba, men, ikusten dugu zelan, ba, blockchain pribatu baten erabilera e, kasunetarako ba zelan izan daitekeen e, ba onuragarria edo edo bueno, ba igual egokiagoa izango dala. Ba eta orduan hori ikusita ba aztertu dugu be bai, ba, adibidez Hyperledger besurako ba badagoela web 3j liburutegi bat eta liburutegi horrekin ba, ba bueno, aztertu beharko da, baina bueno, segurazki naiko nahiko nahiko simplea edo bueno, faktiblea izango dala e, ba, prototipo hau e, bezu motako sare batera esportatzea edo adaptatzea. <coughs> bueno, orduan, urrengo atala izango zen, ba, baken zerbitzaria. Bueno, baken zerbitzaria, e, zer da, ba, bueno, ba, da, node instantzia bat, eta honen funtzioa izango da, ba, e, e, blockchainean gure smart kontraktean e, gertatzen diren e, gertatzen diren e, baldaketak e, monitorizatzea. Lehen esan dute moduan aldaketa honek ba, event edo evento moduan e, publikatu ditzakegu edo orduan edo evento moduan publikatu eta gero no JS ek JSek funtzioetara deia eginda jakinda zerbait aldatu dela em, kontratuan ba funtzioetara dei ba informazioa atera aldau. Bale, orduan, ze dako alde batetik hori, eh blockchainaren eh eh bueno, blockchainaren monitorizazioa egitea eta gero beste alde batetik MQTT bidez ba konektatuko da gure dispositiboekin. Lehen hasieran saldu dute moduan, gure dispositibo finala izango da Nuki Smart Lock, Hemen, vale? daukagun Nuki Smart Lock, hau hongo da konektatuta ateetara, baina, bueno, Nuki Smart, Nuki Smart Lock honek ez daukanez e, e ba, internetera edo, bueno, sarera sarera txipenik, ez dauka wifi, ba, dauka, bluetooth, baina ez dauka wifi, ba, bitartekari bat jarri dugu, hau izango zan, ESP goita bat, ESP goita mabi hau zan konektatuta, e, nuki smart lokarekin bluetooth bidez eta MQTT bidez e, node instantziara. Bale, horrek egingo du ba, bitartekari, bitartekari lana. <coughs> Bale, eta hause da azalpena apurtxo bat e, ba, eskema, eskema orokorra bueno. Orduan, E, apur bat eskema salduta, orain egingo duguna da, ba, salduko dugu, froga praktiko bat egingo dugu, eta ikusiko dugu zelan funtzionatzen dauen honek, e, zelan funtzionatzen dauen honek, errealitatean. Bueno, garen zer egingo dugu, ba, ikusiko dugu zelan funtzionatzen dauen sistema osoak. Orduan, badaukagu gure interfasea, hemen ikusten dozu e, goian eskubitara, badaukagu gure interfasea, goian eskerratara, daukagu gure backend zerbitzariaren e, logeoa edo ikusteko zelan e, gertatzen dan. E, bean eskubitara e, e ipini dugu ezereskaneko gure kontratuaren e, ezereskaneko informazioa eta bean eskerretara daukagu ba, bideo baten bidez ba, ba, gaude monitorizatzen gure e, em, zarra, ze, zerradura ba, fizikoa. Orduan, e, Azteko, ba, bueno, ba azteko, bueno, esan ni ja banagoela, e, eh, banagoela autorizatuta hemen operazioak egiteko, ba bueno, azteko, egin barko genukena, bueno, zaule lengo naiz. vale, orduan, e, azteko, bueno, esan ni ja autorizatuta nagoela, baina, bueno, egin, egin genuke, lehenengo operazioa, da, ba, bueno, ba, dibidez, Ni, bueno, ni ni eh, kontu hau ere bada administradorea, orduan administradore moduan nire buruari emango diot, ba, adibidez, baimena emango diot, adibidez, e streamingelako, kasu honetan streamingelan la, ari gara lanean, e streamingelako ba baimen permanentea. ¿Vale? Orduan operazioa burutu ematen diogunean, ba bueno, ba irteten da ba gure gure smart kontraktarekin egiten ari garen interakzio, bale? Orduan, erabiltzaileak zer egin marko zuen. Ba bueno, klik egin, zure egin nahi duen adieraziz eta gero konfirmatu behar dau eh, operazio. Bale? Orduan, kasu honetan, ba bueno, ez dakigu hamen daukago pendiente, bueno, kasu honetan, ba bueno, lene aipatu duten arazo hori ez daukagu dana operazioa nahiko nahiko azkar egin dau. Orduan, eh Horain zer egingo dugu? Ba, bueno, egingo duguna da, ba, dibidez, itxiko dugu e, streamingela. Itxiko dugu streamingela eta ikusiko dugu nola e, zarraia ba, ba, izten den. Orduan, ja autorizazioa dudanez, streamingela itxi eta berriro irekiko da e, metamask, konfirmatzeko, konfirmatzeko operazioa, vale? eta orduan, opera, e, operazioa konfirmatu, eta ikusten dugu orduan hemen hortxe agertu da zelan bueno, sortu dauan e, kontratuak sortu dauen evento bat vale? orduan evento horrek zer esaten dau ba, gure atea kasunetan e, ate, ide, ide ateak une bueno, identitatea badauka ate hori gireki dala eta orduan backend honek ikusi, ikusi duenean e, ba, blockchain horretan aldaketa bat egon dela, irakurri dau aldaketa hori eta orduan erabaki dau ba e, itxi behar dauela e, itxi behar dauela atea, bale? Eta orduan bidali dau mesua e, be, be, bidali dio mesua emekutete bidez e, smart, bueno, ESP goita bueno, esepego itamabiari, eta ikusi dugu zelan ate hori Bale? Orduan, zer, e, zer gehiago e, egin dezakegu? Ba, bueno, ba, adibidez joan gaitezke ezer eskanera, eta, ba, bueno, ezer eskan honetan, ba, aktualizatzen badugu, ba, ikusiko dugu adibidez, e, ba, bi operazio egin direla, azkenengo minutuetan, bi operazio egin direla, ba, bata izan da, operazioa, lehenengo operazioa egin duguna izan da, e, ba, aldatzea, eta bigarren operazioa izan da, E, atea, atea iztea, bale orduan e, hause da, hause da adibidea, bueno egin dezakegu, nahi badugu egin dezakegu, adibidez, ireki bebai bueno, itxi dugu, irekiko dugu orduan izango beste operazio bat ireki bale, eta orduan, hemen monitorizatzen dugu lehen egin dugu moduan eta gertu barko da ba beste evento bat sortu beharko da hortze. Orduan, atea, ba bueno, ba, irekiko da. Vale, eta ze da apurtxu bat, eh, bat funtzionamendua. Orduan, hemen zer da, zer da kontua? Bueno, orain sortu ditzakegu. Hemen sortu ditzakegu, eh, ba, irakasle bakoitzak badauka bere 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 boleta, eta orduan bere boletarekin, la bere telefonon mugikorrarekin ireki eta itzi al ditu, eh, gireketa itzi alditu ate honek. eta, bueno, orain, e, eta, bueno, eta implementatu ditzakegu honen gainean, ba, dibidez, e, ba, hori, funtzioak ikusteko, ikusteko beharrezkoa bada noki ireki dauen, edo, bueno, olako funtzioak e, implementatu daitezke. Eta, bueno, izango zen apurtzu bat, e, gure proiektuaren e, azalpen laburtua edo. Vamos a explicar cómo funciona el prototipo de las cerraduras electrónicas eh, con apertura mediante blockchain. Para el sistema vamos a explicar todos los elementos. Tendríamos una WiFi a la que se van a, a conectar todos todo los demás aparatos. Después tendríamos el, aquí estaría el servidor que es una Raspberry Pi y a este servidor se le conectarían ya eh, todos las SP32 que tendríamos aquí una, que está Estaría emparejada con esta cerradura Nuki. Luego, las demás cerraduras Nuki tendría cada una de ellas una sp y por último tendríamos una página web en la que nosotros eh, interactuaríamos con, con ella a través de la blockchain. Vale, pues entonces podríamos utilizar cualquiera de los dos. Aquí tengo mi meta más y aquí tendríamos la, la de yo y colega. Entonces, nosotros aquí esta es la meta más. Entonces, si decimos cerrar. Va a la mitad más, damos confirmar, se ejecuta esa transacción y ya está. tendría de que sea. Después iríamos al contrato y esto es lo bueno, que quedaría para... que las veces que se ha ejecutado.